Urtengoak berezitasun ñabardura bat badu eta da txikiren ama izan zena Maria Antonia Manot ez dago laia gure artean, ez. Bueno, txikita Otaegi, uste dut Euskal herritarren ikur bat direla, borroka antifrankistaren eta Euskal Herria antifaszista den enean ere baduela zer ikusia handia txiki eta Otaegiren izaerak eta gertatutakoak, azken fusilatuak izan ziren, frankismoak azken aldiz fusilatu zuten pertsonak. Ongi dago gaur egun uste dut alde horretatik uste dut ikur badirela eta simbolo badela borrokarena eta herri honek egin duen borroka horren simbolo eta erbesteratuena, nolabaiteko errepresioa eta errepresaliatua izan diren guztiena, ez? Aste honetan, Madrilen gobernuak aitortu digu, hemen Euskal Herrian zeuden aztarna frankista guztiak kendu dituztela jada, hori ongi dago, egin beharreko zerbait zen, baina egia da, badela garaia ere, txiki eta Otaegi bezalakoak errekonozituak izateko, ofizialki errekonozituak, Euskal Herrian horrela egin da dagoia da, baina Madrilen ez du egin eta Espainiak hori ere egin behar du eta horretan saiatuko gara eta hori egingo dugu edo aurrera eramaten saiatuko gara. Azken finean uste dugu herriari sortzaion zerbait dela, sortzaiola senitartekoei, lagunei, beraiei ere eta begira txikiren ama zenari ere bai sortzaiola.